Gazte sortzaileak bekari esker, ba, proiektua gauzatzea lortu egin dugu eta talde profesional batekin lan egiteare lortu dugu. Bekak lagundu dit, Itziar Rekalde bezalako profesional batekin lan egiteko, eta horrela, ba, berarekin historioak errexago bideratu ditugu, eta lana askoz ere, ba, berazgarriagoa izan da. Gazte sortzaileak bekarekin, Maider Oleagaren esperientziarekin kontatu dugu, Arabako herrialde desberdinetatik pasa gara, eta esperimentazioa lantzeko aukera izan dugu. Gazte sortzaileak bekak ikuskot eman digula arnasa. Lortu dugulako proiektua bideratzea eta albidetu digulako proiektua garatzea. Horregatik da oso importantea, gainera Araba batean, Gasteiz batean euskarazko sormena bultzatzeko tresna delako, ez? Horregatik da importantea eta horregatik sustatu behar dira horrelako Gasteizen euskaraz sorkuntza sustatzeko, indartzeko eta ez bakarrik gazteen artean. Eskerrik asko Gazte sortzaileak bekari emandako laguntzagatik.